Txakur jabeok, jakin badakigu, ondo jakin ere, gure txakurrak kalean kaka egiten baldin badu, jaso egin behar dugula. Halere, etengabeko borroka dela dirudi. Irungo udalak 4 bizikidetza agente kontratatu ditu, herritarrei zuzenean informazioa emateko. Kalez kale ibiltzen dira hirian, eta Joseba Olagarai izan da eurekin. Kaixo, arratzaldeo. Bakizu, udaletzeak martxan jarri duela kanpaina bat, gu gara agente zibikoak, eta, ibiliko gara 3 hilabete hauetan, txakurren zainketarako kanpaina bat. Ekimen hau aste hontan hasi den ekimen bat da, uztailak 28 bitarte iraungo duena. 4 pertsona hartu ditugu udaltzaingoan, bizikidetza agente bezala, 4 emakume dira, 4ak irungoak, langabezian zeudenak, eta, langabetuei zuzenduko programa bada edo ekimen bat, baina bere eratorria dago aurrekontu parte hartzaileetan. Denok dakigu gaur egun hirietan, bai txakurrak, bai pertsonak elkarrekin bizi behar dugula, ez? Eta oreka hori lortzeko, arau batzuk bete behar dira. Eta, hemen Irunen ordenantza bat dugu, eta horri buruz hitz egiten dugu jendearekin gu, agente zibiko bezala. Eta, gure lana da, jendearekin hitz egitea, gauzak asaltzea, horri buruz hitz egitea, eta baita ere jasotzen ditugu iradokizunak eta kexak. Zein da jendearen harrera, nola hartzen zaituzte? Daramagu pare bat egun, eta oraindik ondo, ganera jendea gure figura ezagutzen du, beste urteotan egon denez, eta ondo esan behar dugu, egia da, batzuk, igual geratzen dira, izustuarekin, ez, izunak jarrako dit edo ez, baina, eta ganera, nahiko zabala gara, kexak edo hartzeko, eta hori ondo ikusten dute, orduan jotzen dira gure gana esatera, bai. Hiri osoan zehar egongo dira, ikusiko dugu parkeak dauden lekuetan hasita, eta kexak edo kexak ditugun hiri auzoetatik hasita, egongo dira kalean hiritarrek, irundarrek nahi dizkieten ekarpenak jasotzen, bai asunto honi buruz, eta bai beste gai buruz, ekarpenak nahi baituzte, egin ahal izango dituzte, eta guk hemen gero kudeatu egingo ditugu. Jakin badakigu, Xabier, txakurren kakak ez direla kalean utzi behar, bino batzutan oroitaraztea ez da kalte izaten, eta seguru, bizikidetza agente hauek egiten duten lana, bate baino gehiagok eskertuko dutela.